Frangeri zubian kokatuta gaude. Justo nire atzean kokatzen den espazio guzti hori eskabatua behar izan zen, lehen peninsula zen Zorrazaurreko peninsula artifizial hau uharte bihurtu ahal izateko. Lur esparru eskerga izan ere, 355.000 metro kubikoko lurra atara behar izan zen zonalde honetatik, lehen lur zan hori kanal bihurtu ahal izateko eta urari bidea zabaltzeko. 355.000 metro kubiko horietatik 81.000 metro kubiko lur kutsatu izan ziren, ez arriskutsuak, eta dagokion tratamendua eman zitzaion lur guzti horreri. Sobratzen zen lurrari, bestalde, gangoilontziak erabilita portua zabaltzeko egiten ari ziren obratara eraman zen, obra hori bukatzeko edo zabaltzeko. Hortaz, berton obran egon ziren gangoilontzi horietaten zuzenean kargatzen zen lurra, eta zuzenean eramaten zen Bilboko portura han dagokion lekuan kokatzeko.